Kaixo, ongi etorri magia taller honetara, magia taller arraro honetara, zeuek etxean ni hemen, tallerera etorri baldin bazarete, hementxe eukingo duzue, askar azalduta zer egin dugun, eta tallerera ezin izan basari etorri, bideo honen bitartez ikasi ditzakezu, bertan ikasi ditugun trikimailuak. Maskariarekin nago, parkatu, hemen egia esan ez da behar, bakoitza gure etxean gaude, beraz ez dago inolako arriskurik, parkatu, hartuko dut maskarilla, hortxe sartu, horrela, ondo sartuta, ondo sartuta, hortxe oso ondo sartuta, putzekin, eta oso norain bai, hasi gaitezke traiararekin. Jaun Andreok, hurrengo magia egiteko, oial bat behar dugu, oial bat, horrela, oial bat, servilleta bat, eskusapi bat, tela bat, oial bat. Eta behar dugu ere, palillo bat zenuen hartzen, horreukan eta ezin hartu, palillotxo bat, edo, txampon batek ere balio du, baina, tira, palillo batekin egingo du. Eta magia hau zertan datza, magia hau da, palillo hau desagertaraziko dugula, bai. Horretarako jarriko dugu mentxe erdian, hortxe. Eta desagertaraziko dut. Desagertaraztea badakizu zer den, ez ikustea, bale? Beraz begira, 1, 2, eta 3. Fua! Eskerrik asko! Bale, ez dozu impresionantea badakit, hor barruan jarraitzen duelako, hementxe dago, baina begira. Hortxe jarriko dut, horrela jarri. Eta hitz magikoak esaten baldin baditugu, fua! Adibidez, bakoitzak bere hitz magikoak dauzka. Horrelekin, eta palillotxo hori, palillo batekin beharrean, txampon batekin ere egin daiteke. Atera segun poltsikotatik txampon bat edo aitatxo edo amatxori ere eskatu txampon bat, eta erdian jarri. Eta txamponaren desagerpena egingo dugu orain. Begira, txampona erdian dago. Erdian. Jarriko dugu horrelaxe, eserrez eskuetan, eta bueltak ematen dizkiogu horrela, hor barnean geratzeko txampona, hortxe barnean, super ondo. Hitz magikoak esan, fua! Eta txampona, desagertu da. Jaun Andreok, sotzaren desagerpena nola egiten den irakatsiko dizuet. Horretarako, noski, sotz bat behar duzue, eta oial bat ikusi duzuen bezala. Oso importantea da sotza, erditik apurtxo bat aurrera jartzea, bale? Oiala jartzen dugu horrelako rombo itxuran, eta izotza esparkatu, sotza pizka bat aurrera. Ados? Orain, zuen ondoan dagoen izkinatxo honek aurrera egingo du, aurrera botako duzue, eta botako duzue izkina hau baino apurtxo bat aurrerago, bale? Hortxe kameran uste dut ondo ikusten dara, apurtxo bat aurrerago, hemen baldin badago, honek 2 zentimetro edo aurrera, bale? Gutxi gora bera. Orain, kiribilu behar duzue sotza hemen dago, ikutu dezakezue, eta kiribiltzen duzue, buelta, eta hemen momentu hau oso importantea da. Buelta egiten duzuenean, heltzen da momentu bat, non azpiko izkinak, plip, egiten duen, bale? Hori da importantea, hori egin du, plip, eta hor txeratu. Hitz magikoak esaten dituzue, abra, edo, fua, edo, nahi dituzuen zuen hitz magikoak asmatu ditzakezue, eta hori egiten duzuenean, keinoaren ondoren, 2 izkina hauetatik hartu, horrela iztiratu, eta sotza desagertu egiten da. Ez da desagertzen, egia esan, hementxe azpian geratzen da. Maiaren gainean, maia eta oialaren tartean, baina ikusten ez denez, badirudi desagertu egin dela. Orduan, egin dezakezuena da, erakutsi ez dagoela sotza, eta erakusten duzuenean, sotza esku honekin hartu, eta botatzen duzue lurrera. Botatzen duzue, orduan horrela erakutsi dezakezue, ez dagoela sotza, inondik, inora. Oraingoan palillo zuntxiezinaren trikimailua egingo dizuet. Horretarako noski palilloa behar duzue, eta oial bat, oial normal eta simple bat. Begira, palilloa hementxe jarriko dugu, hortxe erdian, palillo erdian, horrela jarriko ditugu puntak,
Eta, bueno, voluntario bati esango nioke bolondrez bati palilloa ikutzeko, bale? Ordan, bolondrez etorri ona, bolondrez etorriko litzateke, eta ikutuko luke. Ez dakit bideoan ondo ikusten den, baina, bueno, tira, hor dago palilloa, norbaitek ikutu zezakeen, da nabaritu, eta apurtzeko eskatuko nioke. Ordan, voluntario horrek apurtuko luke, entzun, entzun. Entzun da, ezta? Berriro. Hiru zatitan banandu ditu, bale? Bi apurtu ditulako eta bi apurtzerakoan palillo bat hiru zatitan dago, hortxe hiru zatitan. Eta orain begira, Jazta! Magia sortu da! Ikusiko dugu palillo hori zenbat zatitan dagoen bananduta, zenbat zatitan dagoen bananduta, eta palilloa, hortxe ikusten da, ez dagoela besterik, eta palilloa apurtu barik dago! Denboran atzera egin dugu. Trikimaio egiteko bi shotz behar dira. Bat eta bi. Eta eskutuan inork ikusi gabe egin behar duzuena zera. Palillo bat hartu eta oialaren barnean eskutatu. Non? Oso importante da, begira. Oialek badituzte horrelako dobladilloak bezala, hementxe horrela tolostuta dau, eta josita dau alde batetik bestera. Onaino josita, hementxe ere, hemendik ona josita dago, eta hemendik ere, hemendik ona josita dago. Orduan, egin behar duzuena da, inork ikusi gabe, komunean sartzen zarete, edo bakarrik zaudetenean sukaldean hartzen duzue eskusapi bat, edo trapo bat, hartzen duzue sotza, eta sotza, bertatik sartzen duzue. Ados? Bertatik sartzen duzue, eta bertan izkutatzen duzue. Kontuz izan ez apurtu oiala, ez da apurtu behar. Bakarrik hortxe izkinan gorde. Vale? Eta gorde ditzakezue pilo bat, hemen gorde ditzakezue bat, hemen beste bat, hemen erdian beste bat, pilo bat gorde ditzakezue. Baina, bueno, guk momentuz tira batekin egingo dugu. Hortxe dago gordeta. Ados? Orduan, trikimaio egitea oso erreza da. Inork ez daki bertan palio bat gordeta dagoenik. Orduan, hartzen duzue palio bat, jartzen duzue hor erdian, eta izkina bat jartzen duzue, beste bat, hause, mentxe dago palilloa goratu, jartzen duzue hirugarrena, eta eskua hemen jartzen duzue palillo hori ez galtzeko, eta hause gainean, hartzen duzue. Orduan, benetako palilloa, hasieran sartu duzuen palilloa, hemen behan geratzen da, hemen nonbait gordeta, baina izkutatuta dagoen palilloa, hementxe daukazue, zeuen eskuaren gainean oso erreza da aurkitzea, zeuek ikutzen duzuelako. Publikoari horixe emon ikutu dezaten, ikusteko bertan dagoela, eta apurtzeko eskatuta. Orduan publikoak apurtuko du, noski apurtuko du, izkutatu dugun palilloa. Apurtzen du, bertan berriro jarri, hitz magikoak esan, keinu magikoa egin, eta zabaltzerakoan ikusiko da, nola, barnean dagoen palilloa, oraindik ere, pieza batean jarraitzen duen. Magia egiteko bi bolondrez beharko dituzue, beraz, imaginatu hementxe pertsona bat dudala eta hementxe beste pertsona bat. Pertsona horietako bakoitzari sotz bat emango diot. Hauze zuretzat eta hauze zuretzat. Eta besteak ez ditugu behar, beraz, alde batera. Oso. Pertsona horietako bakoitzak eskatuko diet, mesedez, hartu sotz hori. Eta zatitxotan banandu, zatitxo txikiak, txikiak. Ez egin konfeti, baina tira, txikiak izan daitezela, bale? Orduan, bueno, berak zatituko ditu, zatiak egingo ditu, zatia, horrela, oso ondo, zatitxoak egin da. Eta beste ikusle honek ere zatitxoak egingo ditu, bere palilloaren zatitxoak egingo ditu. Ados? Bai? Oso ondo, zatitxoak egingo ditu, oso ondo. Zatitxo hauek, zenbatu behar dira, igual, hobeto kamaran ere, hobeto ikusteko, horrela. Karta baten gainean jarriko ditut. Eta zenbatuko dutea zenbat dauden, Dauden beren, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 zatitxo. 11 zatitxo, gira. 11 zatitxoak gutxiko ditugu hementxe, eskuaren gainean, eta bueno, hause ere, hortxe, oso, perfecto. 11 zatitxoak. Eta orain, magiaren momentua dator, begira, Bat? Bi. Eta 3. Hiru kendu ditut. Nire irudimenarekin bakarrik, baina 3 kendu. 11 zeuden. 3 kendu baldin baditugu, 8 egon beharko lirateke. Ikusiko dugu, begira. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8. Irudimenak errealitatea gaiendu du. Bai horixe. Sotzen zatitxoen desagerpenaren magia egiteko trampa txikitsu bat prestatu behar duzue. Bai, trampa hori hementxe daukat. Trampa hori karta bat da. Karta. Eta karta honek atzean pegatuta dauzka 3 zatitxo txiki. 3 zatitxo txiki pegatuta dauzka. Bai. Horan begira segertatzen den karta hau, hemen txutxiko dugu. Beti ere buruz gora. Buruz gora jartzen badin baduzue zatitxoak ikusten dira. Importantea, karta hori buruz gora. Hemen dagoen pertsonari eskatuko diozue zatitxotan banantzea palilloa, eta berak egingo ditu zatitxo batzuk. Eta hemen dagoen pertsonari ere eskatuko diozue zatitxo batzuetan banantzea bere palilloa, apurtzea. Oso importantea da, pertsona honek ez jakitea, honek zenbat zatitan egin dituen. Eta alderantziz ere oso importantea da, berak ez jakitea, pertsona honek zenbat zatitan banandu duen palilloa. Zergaitik ez, biek baldin badaki zenbat zatitxo egin dituzten bakoitzak, badaki zenbat dauden. Eta trampa da, guk zenbatzerakoan zenbatuko ditugula aldez aurretik pegatutako 3 zatitxo hauek. Vale? 3 zatitxoak ez dituzte eurek apurtu. Hau, zuek etxean prestatu behar duzu, etxean edo tailerrean egon baldin bazarete, prestatu duzu karta hau, vale? Hau, prestatu behar duzu aurretik, eta gero, trikimaioa egiterakoan, honek apurtzen ditu zatitxo batzuk, honek beste zatitxo batzuk, guztira 8 daude, vale? Eta hauek denak hementxe jartzen ditugu. Orduan, zenbatzerakoan, zenbatuko ditugu berak apurtutako zatitxoak, gehi berak apurtutako zatitxoak, gehi pegatuta zeuden 3 zatitxoak. Guztira 11. 11 hauek jarriko ditugu eskuaren gainean, karta hau botatzen dugu, ez dugu behar, trampa kanpora botatzen dugu, eta dator antzerki momentuak, kentzen dugu bat, kentzen dugu bi, kentzen dugu 3, jan dezakegu, berdin dio, oso polita da, egin dezakezu nahi duzuena. Eta nahi, zenbatzerakoan ikusiko dugu nola bakarrik 8 dauden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8 baino ez daude. Jaun Anderok, niretzat placer haundi bat izan da Barakaldon tailer hau egin izana. Etorri ezin zaretenok behintzat bideotxo hau badaukazue, etorri zaretenok ere bideo hau badaukazue gauzak nola egiten diren gogoratzeko, eta gogoratu! Magia egin aurretik oso importantea da ondo ensaiatzea eta ondo entrenatzea etxean, bale? Hau, zeuen lagunei magia egin aurretik, bestela, igual trukoa harrapatuko dizuet, eta hori badakizu ez dela komenigarria. Beraz, esandakoa, asko praktikatu eta hurrengo arte, agur!